Topaketa hauek sortu dira, bueno, ba, ikusi dalako azken 10 urtetan, ba, euskararen aldeko mugimendua Donostian ezaugarritzat batzuk hartu ditu, auzo askotan euskara batzordeak garatu dira, euskaltzaleak badaude hiriko eragile eta erakunde askotan, eta badago hirian iritzi orokor bat euskararen aldekoa, baina aldi berean behar batzuk ere identifikatuta dauzkagu. Eta behar horiek dira ikuspegi bateratu bat urrengo urtetako erronkei buruz, eta pixka bat horretara dator topaketa hau, ez? Azkenean mugimendu zabal batek ba, elkar hobeto ezagutzeko eta ikuspegi bateratu bat elkarrekin prestatzeko ariketa bat da. Ba, mugimendu sozial guztiak bezala indartzeko egiten da etengabe zabaltzeko ariketa eta jarraian trinkotzeko ariketa. Eta trinkotzeko lan horri ba, dagokio topaketa honek. Deitzen dugu Donostiako euskaltzale oro bertan parte hartzea, izan aktiboki euskararen aldeko mugimenduan lanean ari dena, edo bere eremuan euskararen alde ba, sustapena edo egiten duena. Izan daiteke ikaslea, herri mugimenduko kide bat, irakasle bat, baino bai nahiko genuke izatea alik eta ba, anitzena topaketa hauen jarduna. Orduan, ba, uste dugu izango dela espazio bat erosoa, ez ditugu adituak nahi, arituak, eta alik eta modu ba, horizontalenean edo nahiko genituzke partekatu denon artean dauzkagun beharrak, hausnarketak eta batez ere aurrera begira ditugun erronkak. Guk uste dugu Donostiako euskaltzaleok, euskaltzale guztiok parte hartu beharko genukela hemen, bai antolatuta egon talde batean edo ez, ba, azkenean hiri hontan gauza asko ari dira gertatzen eta aldatzen ari dira etengabe, mugimendua bertan ere aldatzen ari da etengabe, eta uste dugu merezi duela goiz bat hartzea elkarrekin pentsatzeko, elkarrezagutzeko gehiago, ikuspegiak partekatzeko, eta goiz hori oso goiz atsegina eta interesgarria izango da, eta bueno, partekatzen dugun ardura bat denez, ba, uste dut jendeak gogoz erantzungo dula.